gaztia ementxe, Gari Inferno, beste zombien bideoatekin, eta kasuetan gaude aspaldiko partez mapa hau espaldin duzu ezagutzen normala irutiko litzaidak, zitzaidan. Den bezala, Naster untoten gaude, Naster untoteneko mapan. Eta hau da Call of Duty World at War, holako zuzen. Alegia, zombiak hasi ziren mapa originala. Eta egingo dugu erruta azkar bat, erruta bide, beti esan bezala, zombi mapa guztiak paseko ditugu, Black Ops 2a estrenatuko behar baitute zizkoratzen, ze data, ze epoka, ze egun, ze hoxe. Eta egingo dugu mapa guztien errepaso txiki bat. Bai, aspaldiko partez. Eta egingo dugu baita ere, aprobetxatuz, bere garaian egiten nuen erronka berezi bat, zela No Doors Hardcore Challenge, holako bat, uste izan zela, hori da, No Doors Hardcore, Hardcore No Doors Challenge, ordenak, ezin dugula aterik iriki, ezin dugula itxi lehiorik, ezin dugula erosi SRS, kasu honetan ez dago edaririk eta SRS, baino ezin da SRS, baino eta esango du, Black Ops 3ko beta abuztuan irikiko dute, uste dut 17an hain zuzen ere, baino multijokalarian bakarrikan zombiak ikusteko itxaroran behar dugu. Trailer batzuk dagoeneko agertu diren, bi mapa berri ikusi ditut, mapa zarbaten remasterizazioa, berri zein maparen remasterizazioa, serionetan aurrago mapa hartara izan esango izuetan zein den, eta izenako duela The Giant, English Mad, English Mad txala da, berdin du. Alfaberatu. Karabina. Eta bestea da Shadows of Evil. Hori izango da Black Ops 3ko mapa berri bat. Zerbait ezberdina ematen du, trailerren zerbait ezberdina agertzen zen. Zombi monstruo referente batzuk. Esperoko beharko daik mapa ikusten. Hola, gainetik trailerrian pixkat diferente bat ezin. Sobre todo eta eso. A ver, hala, ya, zituk. Baina pertsonaje originalak izango tirate Gianten. Trailerra eta daude, ikusi zuen. YouTube jarrezkio Black Ops 3 Zombies, bi trailer daude, Shadows of Evil eta The Giant. Peka, ate eskopetata, epa. No one. Headshot. Ibu, zenbat denbora? Mapa honetan jolaztu gabe? Aunque ez esango dut, zombiten ikasteko maparik onena da, ez daukazu ez edaririk ez ezerrez, pixka bat frustrantea ere. Haze, joera. Nabarrengo ronda iristia pentsaten ilan, ozenean uste iritxo genetan ikan. Jolazten ditzetek, astu! Horren lortikitu, oi. Iha! Eta hemen zautzen, nobela debezela azken portuko festeiko. Epa! Azken portuaren hotxa. Zan gero? Giri artean ahotxa. Da mille xumeen hau. Oinga, zu artifiziala aquí. Hauek amartinak ematxike. Iha! Bueno, marit. Hola, bizu, zombi bat bururik gabe. Uste dut ezin nuela erabili... Ez nila ebiltzen. Hola, uke.
Kuerga, hor, honekin bategi, Donostiko zen hausia, bategi. Goizeko zatzen danak erritero. Bai. Baina... Bazetaztik, zombit ja... Atasko tabetenako, momentu baten, ez izarrekin, baina... Ixo mazten, oita labarak eraten dituke mehen, baina... Illa bat, yo... Allá no le se los de China, Nicola. Igual ahí. Hola. A ver. Baja instantánea, baja instantánea. Ya, demora hard, Orijo kubertan izan. Kubertan ez teka gertzen hori. Barrera la jarri a ver. Es, ¿no? Igual el único sitio se tiene. Óscalo. Ya te venga. Hasta eso voy a hacer que ya cachea. Vamos a ver en ronda. Ya, ahora que has casado así que... Vale, vale. Gertutik berausiak. Vale, venga. Bombazo. Boom. Bueno, me fuera en aztek. Y ya no podemos ir. Digan zobillas manchos de tostik. Zabala, emerkatu. Oye. Honena, burura apuntatzea. Hola, bilerbi. Puntuak ez dizkite zerteko, Munición escasa. Escatu. Bueno. Bomba! Hola, dek txikizitu ba... Beka! Eta zer esango dugu Black Ops 2-aren zai. 3 urte pasata gero. A ber, espektaktiba betetzen dituen. Bentsat multijugarean bai, ze... A ber, koratzen baretan ez... Black Ops 2 eta gero atera zuten... Ghost... Call of Duty Ghost, izan zela oso txarra, alienígenekin o estatu este asko agertzen da, no? Eskar, diferente esela. Multijugadore oso eskaxa zuen. Gero atera zuten Advanced Warfare, baina salto kelle egita hori, baina Black Ops 3ko... Black Ops 3ko... Multijugadorean ere atera dira gauza... Bum! Ira. Atera dira gauza ezberdinak, baina, dobles salto bikoitzarik ez dago eta lako gauzik ez. Hori bai, paretetik korrika joatea dago. Edo, izango dugu. Dago jokalari mota ezberdinak bezala, irutiz eski, eta geho, estra bezala agertzen ziren. Bakoitzak abilezia bezala. Baina, joku oprotu arte ezin esan. Hola, ¿ves? Ya, así toco. Hola, ahora bai. Yo no toco, bueno. Bueno, te digan, hostia, vamos a tener, ¿no? Tío, pues nada. Bueno, ya estoy, hostia, cachen. Sin idea. Están por baja. Se juega en grasilla y de sufre. Te ríe, la que venía. Zaraitu niri, ointxo bertan sentitzen naiz, flautista de Amelie. No sé, nola zen hori, flautista de Amelie.
Bitxez, amelingo txistularia. Hola! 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 Bai! Venga! Zerillo, burigabeko... Ikusan dezu hori? Burigabeko eta kakatu ziagi. Baina, bueno... Sei bakarrik, hombre, oso triste. Venga, urren arte, izan utxa. Adio!